Jatorri langile albisteak entzun, sindikatu zaharra iritsia baino. Norekin nago? Aita semea atzari, Daniaren seme, den lerroan nago, irabazi arte. Norekin nago? Norekin akotxo, norekin ako, norekin ako neska, norekin ako. Aukeratu eusteko, ezur mamita muin, eskiro lotea izen, edo gizaki duin. Norekin nago? Nagusiekin notza, gezurren entzule, aukera bakarra da, antolak gaitezen.